Nola jakin dezakegu euskararen erabilera sexista egiten ari garen ala ez? Esaten da gure euskara ondoko hizkuntzak baino zama arinagokoa dela sexismoaren ikuspuntutik. Ikus dezagun adibide bat. Otsoak lortu omen du urte honetako gol gehien sartu duen kirolaria izatea. Zer gertatu da? Zer irudikatu duzue eme otsoa hori ez badugu ezagutzen? Ezakigula. Aldiz, Miren otsoa baldin bada gure futbolaria, ikustarazi dugu eta badakigu norden, ez dugu izkutatu. Gisa honetako ariketak eginen ditugu tailer honetan.